usuario, da eh, zaindaria, bai profesionala, bai borondarazak ere, bon, asko, bueno, izu barrizko proiektua. Orduan, berroi eta garen urte horrena ospatzeko, hausen, antolatu dute, baina ez da, gauza bakar izan den, gero kontatuko dizuet. Berroi eta urte eta zu gaina oso ondo ezagutzen duzu, aspazte, ez duela... Gaxerreko gauza, baizik eta pertsona ezagutzen. Claro. Bere nien? Claro. Osa, laguntza hori ez, eh? lagundu eta... La laguntza bat abertzeari, ni beraiei, beraiek neri. Hoy es el pistoletazo de salida, ...de lo que va a ser un año repleto de actos... ...y de eso sabe bastante también Endika, ¿no? ...de la orquesta, bueno, ...bueno, la orquesta es gente se ha ido y se ha ido... ...y se ha ido y se ha ido... ...y se ha ido y se ha ido... ...y y se ...al mes, una vez... ...hasta que por fin se formó Aspace... ...los objetivos eran mejorar a los críos... ...las clases de logopedia, de fisio, en fin, de todo... El doctor que tendió a baixar, gela con corraçal valcia, escola arun tetan. Auda, auda n'ha joat endiuen escoleta, aspacéco gela especialitzat uat i satia. Hortan le nenguà donostia en sabaldusan, sant anterisa i castechian, giron doren escoriaçan, luisesaisa ri Un reconocimiento expreso a nuestros fundadores, personas que lo dieron todo y tuvieron una visión de futuro. Es Casco Voy a ir nombrando a los fundadores o a sus familias y os solicito que vayáis subiendo de uno en uno y recojáis el sencillo, el sencillo recuerdo que os dedicamos con mucho cariño. Belén Olalde, viuda de José Manuel Moray. Claro, claro, <laughs> Regina Aranguren. Isabel Olaizola, esposa de Nazario La yeah, yeah, yeah. Javier Juantegui, hijo de José Mari Juantegui. Ana Aranzamendi. Yeah. Izaguirre, hijo de Benito Izaguirre. Zana, medikua zanez, ba, arko zirujanoekin eta zirujano horiek torrakun zaitea aurrei eta egiten zuten izuena. Ezin maz, keria agra el trabajo que ha hecho la gente por aspaltze. Gazketa teatzeko, <todos> bueno, hemen... de una cosa y otra también, distancia, qué para guardar en la retina y luego también en la galería del móvil, está la gente contenta y no es para menos, así que cuando bueno están ahí sacando fotos todavía, me poner la mejor cara, el mejor lado, así, indica, ¿no quieres salir también la foto? ¿Tú quieres tan tan? Ilake liharo amostro familiares, ilake liharo amost pollito, oso ondo. Ikure ezagun abarri asterruan gure emarkelek, ¿vale? Gogoen daukat gaztetxoan itzenean, aspazek ze presentzia zauka nere herrian behasainen. E, nola antolatu ziren guraso batzuk, euren seme alaben eskubideen defentsan, eta nola nahi zuten baita ere herri osoa inplikatzea alegin horretan ez zegoen Maitasuna eta Antolaketa. La fundación hace 50 años de Aspace supuso un salto muy importante en la construcción de una Ipuzkoa más comunitaria, más igualitaria, en la que todas las personas pudieran desarrollar su vida de un modo autónomo. Eh, Gusti horregatik, zorionak Aspace orain arte egin duzuen lan guztiaren gatik, eta batez ere, zorionak eta animo hemendik aurrera egin duzuen lan guztiaren gatik. Lur ez profesionala, Mario Gerejeta, eh, usuario bat, usuarioteko bat, oso ondo, venga, polike, polike bere. Itxu otxoteko, irungo amatxo bat, oso ondo, au, oso ondo, almentxe dago ez ditxu, txala bero bat, eta laguerno Rosabel, lateko bat, almentxe dago, kaixo, oh, Rosabel. Aztuta neon. Claro, aztuta, baintxe dago kaixo, hola xe. Bueno, torri handika, eta, Bueno, ziko gara hori, banan, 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 ez zurekin eh, ziko gara ez. Nahi zo jarrian, ah, bona, bueno, dakastu mikroa, sí, mena jarrian, berdin duten aspazen, baina oski, baina etorkizunei behira, zer diar ikusten dituzo? Ez dakit, nola ikusi daiko nukenik etorkizunean eh, babesa, oso orokorra da, babesa. Eze... Eh, se... Dika, ke, eudo, eh, dugu, eta, bizti, Hala, bueno, ustez, gure esku dago momentu honetan, datosten urteetan aspazeko historia... esango direla, eta hoi dena, bueno, eh, arroza horretik iragarriko ira, ira, ira dutela ere, eta eskerrak eman instituzioei, enpresei eta laguntza, ematen duzuen laguntza guztiei. Bordun, hemen txago dela gure dantzariak, hasiko dela zera jartzen, eta, eta, bueno, zuekin, beka, berdin dira antzataldea. indica... Eh, tampoco os quería poner en un compromiso. Yo me lanzo a cantar, si hace falta, ¿eh? Yo me lanzo. Si aquí... Herri eta herri ordezkariok. Ok. Baina batez ere azpazeren presidenta. Zuzenari, batzordekideok. Azpazeren arduradunok. Bai familiak, erabiltzaileak, langile profesionalak, eta bolondrezak. Benetan, jaun Andreok egunon gaurko honetan, eta lendakari naizen aldetik, nik zuek eskertzea azpatera, gaur ere bereziki eskertu nahiko nituzke, gu agintari herri ordezkari garanon, gure aurretik izan diren, herri agintari eta herri ordezkariak, azpaze gipuzkoari berro eta mar urte hauetan zehar emandako babesa eta uspagaitik. Beraiei esker da gu ere hemen gaudela. Beraz, zorionak eta eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Eta gure eskerona, duela berro eta mar urte azpaze martxan jarri zen duten hoi, baita ere gaur gurekin ez dauden hoi ere. Belen, Regina, Isabel, Javier, Carlos, Alberto, hainbat eta hainbat pertsona eta familien izenean jaso duzu euskal gizartearen aitorpena, Gipuzkoako gizartearen aitorpena bereziki. Familia hitza garrantzitsua da. Azken finean, duela berro eta marurte, Familia talde batek jarri zuen martxan, hain ibilbide oparua izan duen azpaze elkartea. Beste gara ibatzuk ziren, eta familiek beren gain hartu behar izan zuten garuneko paralizia zuten seme alaben edo sanitartekoen arreta. Bere gain hartu zuten eskubideen aldeko borroka, gizartean integrazioa, ikusgarritasuna eta bizikalitatearen bermea. Ausartak, arduratsuak, aitzindariak izan zineten, beraz, eskerrik asko benetan. Nada habría sido posible sin vuestra unión y vuestro empeño. Sois personas pioneras de un tercer sector social que hoy es fuerte en Euskadi, un sector por el que compartimos un sentimiento de orgullo. El ejemplo más reciente lo tenemos con vuestro trabajo durante la pandemia. Habéis trabajado en la mesa de diálogo civil habéis puesto en marcha proyectos para las personas cuidadoras, centros sociales, viviendas como Xume, centros de día para personas adultas. Una sociedad es realmente próspera cuando todas las personas pueden acceder en igualdad de condiciones a la educación, a la formación, al trabajo, los bienes culturales o de ocio. Habéis conseguido muchísimos avances, Muchas satisfacciones, inmateriales como la visibilidad social, inmateriales como los recursos o servicios desde la infancia hasta la edad adulta. Habéis conseguido mantener la esperanza de vida y una mejor calidad de vida para las personas y sus familias. Habéis promovido la atención y la investigación. Las es una de las asociaciones más relevantes en el ámbito sociosanitario de Euskadi, que cada vez adquiere más y mayor importancia en las políticas públicas. Hemos aprobado una nueva estrategia sociosanitaria que vamos a presentar este mismo mes. Duela berroetamar que gaur Aurrera eta baita atzekabe asko ere izan dituzue. Ez zaituzte ala ere amildu, alderantziz, aurrera egin arazi dizuete. Orain, ibilbide hori indartzen duzue urte hurren honetan indarrak elkartuz. Garuneko paralizia duten pertsonak eta desgaitasuna duten gainerako pertsonak ikustarazteko, eta beraientzako zerbitzuak eta baliabideak bermatzeko, aurtzarotik helduarora arte, arreta goiztiarretik eskuntzara edo enplegura arte. Erakunde gisa hasi zarete eta desgaitasunarekin lotutako beste gizarte erakunde batzuekin sareak sortu dituzue. Ahora habéis organizado este aniversario, 50 años, 50 aniversario, con la ilusión de mirar a un futuro mejor. Nos quedan objetivos que conseguir para la integración sociolaboral, para garantizar un modelo de vida independiente. Contamos con una ventaja como país. Compartimos un modelo de colaboración y unas prioridades. Compartimos el objetivo de promover la autonomía personal de los ciudadanos y ciudadanas, procurar que tengan una vida digna, plena, de calidad. Y sea lo más independiente posible con sus derechos garantizados compartimos vuestro lema unidos somos más capaces el karrekin gai gara zuen konpromisoa eta lanari esker garuneko paralisia duten pertsonen bizi txaropena handitu anditu da. eta horrekin batera bizi kalitate hobea dute gaurko honetan bereziki egindako guztiagatik eta egingo du zuen guztiatik eta denok elkarrekin egingo dugunagatik zorionak aspaze eta urte askotarako.